Izan txondorrak, tonelada askotakoak egiten zituzten, eh? Igual 20 toneladako txondorrak gero ikaz garbien. Eta zelan egiten ziren, ba, lehenengo egurre gondo metatu eta zulu gitxik ez. Osa, horre abilidadea zen egurre gondo plegatzea, alde batetik. Gero, tapetan zen, zoiekaz, gehien ba, gehi handiak zoiekaz. Da gero ganeti, botaten jokoen iketz potxaldeko hautza. Zaten zen, urrako txondorratatik eratzen zen zaborrea. Eta zuemote, erdian egiten zen tximini moduko bat. Paluka zolan, holan, tximini moduko bat, erri erdik. Da gehi egiten zen, zu ondi bat, da, nau, mutikoan nintzalez, institutu dituen, pareaga sartu erritik, raka. Zue urtetarte kanpora, egote zen zabalik. Eta gero, ja, hartuta zuenean ondo, eta zen tapo goitik, da gero kontrolatzen zuten bieko hegaletate zuluak egin, eta holango, tal. Gero betagarritan, ba, utzune bat geratzen zanean, zabaldu, bete egurrez, eta ondo barrez bestaldu. Da, gotezian horan, ugei, ugeta marregunean egosten, hor txondola, segun zetan bainakoa zen.